Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Herri bera, zure landen zabalera. Hortzi mugaden hartan mugatzen da. Herri bera, zure landen zabalera. Hortzi mugaden hartan mugatzen da. Dio Benito Lertxundi musikari oriotarrak moldatutako abestiak. Luze eta zabal metro karratuetan neurtzen jakingo genuke Nafarroa, baina eremu zaratago, zer jasotzen da lurralde horretako biztanleen egunerokoan. Badakigu jakin, gizarte anitza dela bertakoa. Nafarroako aniztasuna kudeatzeko erramintak eta baliabideak sortu nahian, Eusko Ikaskuntzak fase desberdinak barne hartzen zituen ekimena ipini zuen martxan 2019 urtean zehar. Aniztasunaren kudeaketa demokratikoa egitasmoko zuzendari zientifikoa da Julen Zabalo. Jakin nahi genuen beraz, Nafarrek ze balio edo simbolo partekatzen duten, ze punturaino eragiten dieten identitate arazoek, eta zer egiteko prest egongo liratekeen arazo horiek gainditzeko. Kultura demokratikoa bultzatzea ardatz hartuta, bizikidetzan lagunduko lukeen proiektu partekatua eraiki zitekeen aztertuna izan da, beti modu xumean. Dibertsitatearen isla dira Nafarroa osatzen duten udalerrien izaera bereizia eta guneen araberako antolaketak. Aztertu diren udalerrien artean daude, Baztan, Berriozar eta Kastejon. Izan ere, Nafarroako lurraldearen kultura, geografia eta identitate anistasunari erantzuten baitiote. Azterketak ondorengo mapa utzi du. Txoli Mateos, proiektuaren talde eragileko kide eta dinamizatzailea. Baztanen, Nafarroa irudikatzen da anitza, paisajeari eta hizkuntzari dagokionez, baina gehien bat uste da gainerako nafarrengandik bereizten dituena euskara dela. Eta zeharo lotzen da nazio identitatearen inguruko gatazkarekin. Berriozarren ere aniztasuna aipatzen da Nafarroaren ezaugarri modura, baina gehiago lotzen zaio immigrazioari edo pentsamolde politikoei eta ez hainbeste paisajeari edo gastronomiari adibidez. Kastejonen azkenik aniztasuna ere aipatzen da Nafarroaren izaeraren ezaugarri modura, baina batzuetan kutsu negatiboa hartzen du, immigrazioarekin harremanetan ipintzen denean batez ere. Ondorioen artean bereiztekoak dira, alde batetik, jarrera positiboak biltzen dituztenak, esaterako immigrazio berriak eragindako kultura aniztasuna, edota paisaia, gastronomia edo folkloreari eragiten dieten hildoak. Deigarria da nolako adostasuna agertzen den Nafar izaeraz hitz egitean. Nafarroa gizarte abegikor modura agertzen da. Ondo bizi omen da Nafarroan eta harro agertzen da jendea Nafar izateaz. Nafarroa maite dute, zalantzarik gabe. Inork ere ez du aipatu beste nonbait bizitzea gustatuko litzaiokeela. Kontrako efektua sortzen dut aldiz, bizikidetzaren gaian aniztasunen arlo politikoak. Badirudi, gehiegizko polarizazio politikoa eta ideologikoa dagoela Nafarroan, eta horrek ez duela batere laguntzen. Hala ere ez da ageri gatazka politikoak eragin berezirik daukanik Nafarren eguneroko bizimoduan. Nor bere kuadrilarekin ibiltzen dela aipatu da behin baino gehiagotan. Erantzukizuna ez dagokie eurei, herritar xumeei, beste nonbait dago hori konpondu behar duena, eta inplizituki arlo politikoari bizkarreratzen zaio erantzukizun nagusia. Kontzeptu gatazkatsuenen artean zalantzarik gabe euskara dago. Adostasunetara heltzeko aukera gutxieneko arloan gaur-gaurkoz. Izan daiteke jarrera nagusi bi ikusi ahal izan direla. Lehena da euskara Nafar guztien ondarea dela, eta haren babesa eta irakaskuntza Nafarroa osora zabaldu behar direla. Bigarrenean aldiz, euskara onartzen da euskaldunen hizkuntza gisa, euskal hiztunen hizkuntza modura, baina ez Nafar guztien hizkuntza modura.
Kasu honetan, inor ez da mintzo euskararen kontra, baina bai, inposiziotzat har litekeen edozeren kontra. Ibilbide horria eskuartean izan da, 2020 urteak erronka berriak ekarriko ditu proiektuari dagokionean. Amaia Nausia, proiektu sustatzailea. Egia da galdera bat erantzun gabe gelditu zitzaigula. Hau da, Nafarroaren ezaugarri nagusi modura aniztasuna agertzea eta aldi berean behin eta berriz Nafarroaren nortasun propio bakarraz hitz egitea bateragarriak dira. Hauek izanik aurrekariak uste dugu bizikidetzan aurrera egiteko bidea arazo horretan sakontzetik igaro behar dela. Arbasoen ametsura. Zailtasunak medio, azkeneko urteko ariketak Nafarroako gizarteari bizikidetzarako lagungarri izan daitezkeen bitartekoak sortzeko gakoak identifikatzen lagundu du. Lanean jarraitu beharko da beraz, nafar guztiak eroso sentitzen diren errealitatean eragina ahal izateko. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.